Arratxaldeon! Arratxaldeon! Bueno. Ondo. Zueke bai. Bikain. Arratxaldeon. Oso ondo. Eskerrik asko etortzatik, Zeri, oroitzeagatik, onbeste urte pasata, Hainbeste urte pasata gero. Bueno, Mielmari, ez da gutxi agorako, txapeldun handia izan zarazu. Egia da hemendik txapeldun asko pasatzen direla, baina zuk duzun ainako palmaresa, askok ez dute, 76 etapa garaipen ikusi ditugu. Gaur egungo pelotoian, horren beste garaipen dituenik, Miguel Mari? Hor, sprinterren bat agian, baina... Izango dira. Batzuek esaten dute, garai hartan gutxi korritzen duten, eta aixa zen irabaztea. Bai. Baina garai hartan etzian asko guk nik esaten dut ni, eta batez ere Txominek ere, lasterketa asko irabazen zituen, guk irabazten genuen hainbeste, garai hartan etzian asko. Txomina ipatu duzu, lasterre itzengo dugu Txomini buruz ere, zure herrikidea zelako besteak beste. Zure garaipenak gehienak 70ko hamarkadan lortutakoak izango dira, noski, ez, Miguel Mari? Eta gaurko gazteek askok behar bada zure izena entzun bai, baina ez zaituzte ezagutuko. Aurkeztuko diguzu zure burua, nor da Miguel Mari Lasa, edo nor izan zen garai hartan txirrendulari bezala? Bueno, nik gaztetik hasen itzan, bizikletan beti itxian, baserri batian jaioagia, eta baserriak normalki dauzte herritikan aparte, eta herrira eskola joateko, 2 kilometro pikoi baliango dira, eta orduan, hasiera batian oinez joten ginen, baina gero, aitako, anaiako, bizikleta bat norbatxeek uzten baldin mazion bizikletakin, eta gero ja, Oiartzundik errentira, beste ikasketa batzuk egitea, aera ere bizikletan, eta gero handikan Donostira, eta azkeneko 2 urteak Donostian, eta ara joaten izan bizikletan, eta orduan, lagun batekin, bestiakin, beti, eta azketean badakizu, guazen ara, eta hemendikan, sprint bat, lasterketa bat, eta handikan ikusten genuen, eta animatzen ziaten bat ere zela lagunak, arreratan ateare, guri aixa irabazten gaizik, eta hola hasi ginen, hasiera ez nuen oso erraxa izan du. Zergatik? Pero nik beste anai bat badakat, ugari txirrindularia izan dua. Orduan gu ginen 6 senide, eta garai hartan, kirola etzen ikusten gaur bezalako arrakasta euki zezaken. Hoi zen, itxetik igezi egiteko medio bat, eta batez eratxak, bat nahiko aio itxian lan egiten ez duna. Eta ikastea edo, eta nik ikusi ofizialia ikasi nuen, 17 urte bitarte, eta gero nahi nuen, nik ere anaian pausuak jarraitzu, eta ez. Bate esan gabe, amari bakarri esan, ama karrera badago, eta orduan gero presidente jondu zana Jaime Ugarte talde txobat zaukan, eta berak ikusi dira, nola ibiltzen itzan, eta eman zian kuloto bat eta kamiseta, eta kotxian hartu, eta alegria de hori karrera korritzea. Atxari ezer esan gabe, eta han karreran, ondo nebilen, aurreneko karrera izateko, faltazian larraitz geisten nahi ginala uste dut, eta legor eta iristen ginen, 5-6 kilometroetako bazen, 4-5 egizin da. Eta kurba batean, nire aurrekoa erori zen, eta nik ere handik, nintzen hainbeste trebe, eta nire erori, goiti berazu ere. Goiti berakoa zela, eta klavikula utzi. Beraz, alegria bai, baina... Alegria depende. Alegria handierik etzen izan egun hartan, ez? Orduan, klavikula utzi, eta lehen aipatu dizuten Jaime horrek klinikara, eta orduan, klavikula orduan ez zioten kaso asko egiten, 8 bat, 8 bat, kubira, espalda atzea jarri, eta horrekin hilabete batin, eta jazta horrek izendatu azea. Hala iritsi nintzen etxean. Orduan izango ziren komeriak etxean, ez da? Orduan. Horrek esan nahi du Miguel Mari, gaur egun bakarrik ez, ez da? Lehen ere erortzen zinetela, ez da? Txirrendulariak? Bai. Kasualmente, lehengo batek galdetu zian, oso afizionatua txirrindan gabiltzan alkarrekin, eta gaur zergatik eroitzen dira horren beste. Ez dakit gaur gehiago eroitzen dian. Torpelak igualdeak gaur handiagoak. Zehazki zenengatik eroitzen dian zaila da esatea, batzuk esaten dute, eske presioa sartzen diote gaurko direktorek bere pinganillokin eta denbo guztian informazio ematen diote, esaten diote, herri baten sarreran, herri estuadek eta han aurria jotea konbenidek,
eta geho maldabera batean, holako kurba txarradek, eta aurrean joan behardek, eta denak nahi dutela aurrean jontan. Denan zadeztako lekurik, ez? Eta orduan, batero hitzen den garaian, atzian dihuztenak, geho beste batzuk esatu dute, eske abilura ondile eramaten dute. Bueno, abilura de bai, minio. Irabazi nahi bada, azkar joan behar. Azkar joan behar, hoi bai. Mari, zu profesionaletara pasatu zinenean, nahiko laster hasi zinen horrelako etapa garaipen ederrak lortzen. Espainiako bueltan 6 lortu zenituen, denera. Espainiako bueltara zer joaten zineten, ongi prestatuta, Mari? Ni bai, nire helmuga handienetakoa zen Espainiako itzulia irabaztea. Giroa handia da, taturra ze esanik. Eta geho, hau etortzen zen ondo zergatik itzulia hasillera zen, temporadan hasillera lehen oiten zen apirilan. Espainiako itzulia, eta orduan, nintzen tipo bat, ez dakit, lana ondo egiten nuelako, forma auro hartzen nuen. Eta minokero forma mantentzeko, etzago gaurko teknikaeko alimento edo tratatzeko moduek, eta orduanik, egotzen nintzen ondo, garaioetan oso ondo. Eta beti nire helburua izan duzen, itzuli handi bat irabaztea. Eta hiru handietatik, Espainia bakarra ikusten nuen aukeretan. Eta horrengatik beti joaten izan ara, nire izan du suerteik edo ez dakit zergatik bitan indet bigarren, bitan hirugarren, bitan laugarren. Lehenbizikoa falta? Eta lehenbizikoa falta. Esan daiteke Giroa bazela zure lasterketa kutxuna, Miguel Mari, ze Giroan 3 etapa garaipen lortu zenituen, ez da? Bai, Giroak gu joten ginen hemen Espainiko ekipotan geundenin, Italira asko, karrera asko korritzen ganitun, eta Giroa ere bai, eta beti zen beste mimo bat ematen zioten txirrindularitzai, beste tratamiento bat ekiputan, auxiliarra, mekanikuk, direktore eta hoteletan eta denatan, sentitzen zian oso arropatuak esango nuke. Eta harrek ematen zian pixka bat, inbirila, probatu berdit nik Italia, nola den, zer goango laizterketak ni hemen izagunan izan, karrera asko irazten ditun, mina ara jontan speakero egiten dutenak, badia, firma itxea joten geanen etapa irteratzeko, eta bazen tipo bat, bere izena Proserpio, eta ez dakit nondik atera zen, beti esaten zuen, ara aletzen ginean firmatxa, El Vasco Lasa. Bai. El Vasco Lasa. Bai, beha oso, bueno, den historiala eta haitzen zuen, baina orduan hemen etzan, nolako speakerrik eta duzu guan bada, uste, baina gara jartan, beste zea bat ematzen zuten, beste bultzada bat, o animo batzuk. Eta aurreneko itzuli handitan irazinun etapa, han bertan irazinun Italia. Giroan. Italia, eta gazte-gaztean itzala, eta orduan horrek guaindikane gehiago bultzatzen zian Italia korritzea joteko, eta guztua biltzen gehiago Italia, hango pastak eta hoi. Hango pastak, ez da batez ere. Txirrindulariak, kirolariak pasta eta arroza, eta hoi da bere basea, eta han jartzen ziguten. Onak. Oso guztua. Turrean ere lortu dituzu 2 etapa garaipen, baina turrera ez omen zineten joaten, esate baterako bueltara bezain ongi prestatuta. Gara jartan ez, eta ni batez ere horrengatik askotan lehen esan dizuten bezala nire muga zen, Espainiko itzulia. Eta pentsatzen dut, persona batek izin ditula 2 piko eguki forma aldetik, ez? Orduan, apirilan, maiatzan bukatzen zen Espainiako itzulia. Eta uztailean hasten zen turra. Eta gero turrak nire beste aurkari bat bazakan. Aldapa eta bere rekorrido bezalako horra da, baina beroak ere nahi ez zidan oso ondo itzen. Ez hemen biltzen ginen gaur jendia ateratzen da, Canarias, ez dakit noa altura, entrenamentuak, eta gu ni beti biltzen izan etxe ondoan entrenatzen. Eta eudila bazen, ez zuen inporta, hain dituzu 4 ordu, pues venga, 4 ordu, o 6. Baina beroa da. Eta gero beroakin, eta ni batzutan egon duzan du nahi. Hombre, Espainiko grinakin jonbaldiman izan turrea, seguruan aurrealdin hiru ibiliko izan minio. Espainian, ibiltzen ginen oso ondo, eta gero handikan joten ginen baita ere Giroa. Giroan hasileran, ibiltzen ginen oso erraz minio. Giroak normalki azkeneko astea izaten du gogorrena, maldak eta
Eta ara alietzen ginean, con el chivato encendido, esaten den bezala, ja, con el chivato encendido. Orduan, ja, turrea ez gira behin, nik irubider korritu de turra, minio beti utzi nahi izaten nun, generalean azongo, minio seinale bat, a ber. Pentsa, 3 aldiz joan eta 2 etapa garaipen? 2 etapa, ondo. Esan beharko dugu ondo, Oso ondo. Han lasa handik pasatu zela edo arrastoa bintzat, han geratu zen. Eta arrastoa utzi zenuen, noskin nola ez, Euskal Herriko itzulian, oraintxe bete dira 50 urte, itzulia irabazi zenuela. 50 urte, Mion Mari? Asko dira, Demora pasa egiten da, Ba, emino oroipen goxua dira, politiak bertan hausten anekdota kasualidade horrengatik, deitzen ziaten, 50 urte eta ze oroitzen duk, eta jo, pues, gara jartan, taldea bezala, ikusi ze erantzuna eman ganun. Txominek irabazitzitun 3-4 etapa, nik egin eitxun 2 bigarren, 2 hirugarren, bat irabazi eta geho buelta. Orduan, pues, arrakasta, itzulia, bertakoa, eta oik ez dia sekulan astutzen, Bueno, ezagun zenuen etxe inguruan entrenatzen zinela, ze itzulian marka ona lortu zenituen, eta lehen ez dugu esan, baina turreko etapa bat Biarritzen bertan irabazi zenuen baita, ez da? Baitare. Etxean ongi animatzen zintugun, edo bazen zerbait arre? Hoi bai, animatu ondo, eta hor bentaja pixka bat izan du nuen, ala kontatzen badugu, zergatik itzulia, kasualmente iritsi zen, urte hortan, geho turra bukatu zen leku bera. Eta hoi zen zaldiak karrerak egiten txustenak, pero zaldiak karruak inta egiten txustenak, trotone, eso ez dakit. Eta hoi lurra ez da asfaltua da, ondarra bat, eta bizikletan erruedak badakizun aldean, mimia. Eta orduan, han ikusi genuen, iritsi genean nion, ze zaila zen, jote aurrea erruedak, zailak kostatzen zen. Eta zaila zen, lortzean, sartzeare, ate baten barruan sartu berganun, ate bat 3-4 metrokoa, eta tropelosoa, eta berdin-berdina zen, Burdeostik, Biarritzera dena, landa oitan denatan, eta nik nola Espainianen itzan hobena, eta orduan nola disputatu nezakenik goi, pentsatzen, batzak bilen, beti etapa irabazi nahian, Jan Ras, oso txirrindulari ona, razkarra, eta talde honekoa, eta esan nun, bueno, jokatuko dugu, kada Cruz, honekin jarriko naz, honen erruedan jarriko naz. Eta lortu nuen, atean sarreran, eroika bat izan duzen, mi bino bidu txirrindulari atzeago. Eta gu sartu ginola usteu, 12 bat, hola, eta berak, bere launak bazak azkean, eta airi esaten zion, ale, eta eskentzin zion baita ere sosak eskentzin zizkatean, ale, eta atopetan ni bere erruedan, eta kurba, rekorrido horrek 1000 metroro bat, luzia da. Eta azkeneko birajetik atera ginean, beha ja meta ikusten zu bertan, 200 metro bertan da, eta ura atera zen, eta ni bere erruedan, ura azeleratzen joan beharrintz, heldu zen moteltzen, sartu zuen desarrollua, bizikletako desarrollua batak ez zer denez, dena sartu, errepidean sartzen duen bezala, joan izin zuen, eta azkeneko 200 metrotan nik pasan nion, eta bordu ezketek beste izen bat jarri zian, enbez de lasa, beste izen bat esaten zian. Lapa, zen orduan? Cabron. Hori beste bada, Hori beste bada. Hori ez deneukan idatzita. Hori ez du idatziko eta ez dugu esango. Ondo, hor geratuko da. Aizu Miel Mari, orain ezaguna egingo zaizun lagun bat agurtuko dugu, ezaguna egingo zaizun leku batetik. Oihartzunen dagoelako bera eta Euskal Irratiko kirol esataria delako. Jose Maria Paolaza, arratsaldeon! Arratsaldeon denoi. Jose Mari, zeitan duzu, Oihartzunen omen zaude, ez da, baina ze atera zara, mendi buelta bat edo errepide buelta bat ematera, ala? Bai, ez dakit gaur segurutik joko zuten, arratsaldea baina guztigabe ez gara gaur erretiratuko, bai, hemen eta esango nuke gainera, zuzen hartuko banu, Miguel Mariren jaiotetxetik
ez dakit ze egongo naizan, berak ni baino egokiago egingo du kalkuloa, baina esaten badio dugalde txonagoela, bere jaiotetxetik ze egongo naiz, 300 bat metrora, hementxe harrapatu nazue. 500 metro. Bosteun metro, kilometro erdi bat. Hortxe nonbait. Gertu zabete. Jose Mari, hementxe daukagu Miguel Mari Lasa gure ondoan zuk ederki ezagutzen duzu, bera eta bere ibilbidea. Nolako txirrindularia izan da, Miguel Mari? Bueno, besteak beste, gaur bizikleta hartuta gaude, Miguel Mari Lasaren belaunaldiko txirrindulari hoiekin hazikinelako gu, eta esan daiteke ordutik txirrindularitzaren zentzurik onenean esan da droga hori barru-barruraino sartu zigutelako, ez da? Bueno, berak aipatu du lehen Txomin. Miguel Mari buruz ari gara izketan. Ze izan da Miguel Mari? Gazteei esango diogu txirrindulari lehiakorra izan zen. Izaera lehiakor bat du Miguel Mariko horren barruan. Eta gaur egun ikusten ditugunean txirrindulariak punta-puntakoak eta etengabe garaipena nahi dutela, arrasto utzi nahi dutela. Horietakoa zen Miguel Mari Lasa. Miguel Mari Lasa zen, esango nuke pura sangre horietako bat, eta Miarritzen lortu zuen garaipena hipodromoan, nik uste dut egokia dela. Ingalaterrako futbola zarituko bagina, box to box. Frantziako txirrindularitza zariko bagina, punxor. Jotzailea, beti hor, kalitate handiko txirrindularia, itzuli motxak irabaztekoa, klasikak irabaztekoa, eta baita ere, itzuli handietan, egun jakin batzutan destakatzekoa. Behar bada goi mendietan ibiliko zen eskalatzaile trebea etzen, baina egia esan belaunaldi zoragarri izan zen aurreko mendeko 70. Hamarraldi hori justu hortxe urtero profesional izan zen urte guztietan. Okerrez naiz, behin urte batean izan ezik, beti aleren bat lortzen zuelako. Irabazlea zen, lehiakorra eta irabazlea Miguel Mari. Jose Mari, aipatu ditugu garaipenak, anekdotak eta barzuk bat azpimarratu beharko bazenu edo baten bat baduzu bereziki gogoan? Garaipen bat azpimarratzeko eta, bueno, nik garaipen anekdota geroxeago aipatuko dut. Garaipena nik gogoan daukat Miguel Mari Lasa zen hemengo maillot horiek, guk hemen ezagutzen genituen maillot horiek izan Kas, Teka, Miko Mercier, Tirraldeig. Orduan ikusten zen maillot horietan euskal ziklista batek maillot berri bat sartu zigun. Italiako ekipo batekin fitxatu zuen Miguel Mari Lasak, eta hori izan zen guztiz berritzailea guk entzuten genituen Baronkeli, Silvano Contini, horrelako txerrendulariak. Bueno, Saroni, Moser, hoiekin batera Estik taldean sartu zitzaigun Miguel Mari Lasa. Beraz, nik esango nuke Estik taldeko mailotarekin lortu zuen garaipen hori Italian da behar badenikola gordeen daukadana. Baita Euskal Herriko txerrendulari zuliaren garaipenaren gainetik ere. Eta anekdota bat, bueno, nik Miguel Mari Lasarekin oroimena pedalkadaz Euskadi Irratian garaibateko txerrendulariekin egin genuen serial hartan, elkarrezeta egin nuen, ez da bera gogoan izango du, Oiartzungo plazan, Antxe Kastroneko iturriaren ondoan, ederki jarri ginen eta eguerdi partean elkarrezeta egin genuen, luze zabal bere bizitza gogora bera guztia kontatu zizkigun. Eta, bueno, elkarrezetako momentu batean, eguerdiko 12 ziren eta kanpaiak, etengabe, 12 jo zituen, eta gero, bigarren aldiz jo zituen, eta nik alako apuro batean, bueno, grabaketa honek ze emangote du, eta gero eman genuen alako batean elkarrezeta hori, eta komentatu zizkidaten Miguel Mariren anekdota bakarrik ez esan zidaten, hori bai, kanpantorrea, hori bai, plaza hor bai, oraindik ere legezarrean, kanpaiak nola jotzen dituzten, nik alako apuro edo estuasuna izan nuen, trakastuko digoera bat ere honek elkarrizeta, baina, bueno, horrek elkarrizeta jantzi egin zuen, gerora jakin nuen ez. Bueno, anekdota hori, hortxe justu Miguel Marirekin izan nuen elkarrizketa hartatik. Bueno, gauza asko esan ditu Jose Marik, Miguel Mari zuri buruz, besteak beste, pura sangrea, hori lorea handia bota dizu, oso estimuan zaitu, Bueno, arrantzu pixka badaka, nik esaten nuen, hor hainbeste saiatu, beste entrenamentu, beste ibili, eta gero, laizterketa jonta saiatu gabe gehatzia iruditzen zitzaidan, bueno, lortzen badet, bien. Eta askotan, si insistes, consigues. Halako batean lortzen da, ezta? Saiatu aldi hortatik, ondo, ez dakit bereztu, bilatzen nuen, aukera, garaipena lortu nezaken aukerako laizterketak batzuak badia, ez dakit, etortzen bat zait Luis León, oso txirindulari hona eta zenbat bie kritikatu diogu, zergatik sartu da eskapada baten, azkeneko malda baten
maldan bukatzen denen, eta beha ez da. Orduan, iruditzen zait, goiztertik ateratzen da gaur, badaki ez dule irabaziko eta. Beste batzuek tropeliatik igesi egin eta aurrian pixka dibiltziak baleio diote. Neik guek esaten beti baleio duna azkeneko raiak baleio zu guek garaien. Ordu bitarteko gauzak, bai, baina azkeneko raiarrek, eta ni hoi bila ondo zehaztu, ondo estudiatuta joten ditzen baita, lortu nituen batzuk ere, bai. Nahi amestez, baina ba. Batzuk bai. Jose Mari, zerbait esan nahi aldiozu, hemen Miguel Mariri hemen dagoela aprobetxatuta? Bai, esan nahi dio gauza bat, baina horren aurretik gauza batekin osatu nahiko nuke Miguel Mariri eskaintzen ari zareten tarte interesgarri hau. Ez dakit aipatu dituzuen lehen, baina Miguel Marik txirrindularitzako arlo asko ezagutu ditu. Ni gogoan daukat, urte baten Espainiako buelta segitzen ari ginela Euskadi Irratirako, bigar mataldearekin, bera gogoan izango du, kirol zuzendari lanak egin zituen. Miguel Marilasak bizikleta denda bat ere izan zuen, eta ez dakit bizikleta kuadroak egiten zituen, baina bere momentua izan zuten baitere, bizikleta utzi ondorengo, bizikleta industria horretan Miguel Marik egindako tartea. Eta guk Euskadi Irratian, aurreko mendeko 90ko hamarralde horietan, kotxeak, motoak, sekulako azpiegiturak eta eramaten genituenean karreretara, telebistaren azpiegiturarik etzelako orduan, Miguel Mari ere Olboko autoan izaten genuen. Herri Irratiko komentarista taldearekin gidari joaten zelako. Esan dut, bizikleta mundua txirrindularitza arlo guztietatik ezagutu eta dastatu du. Baina, bukatu horretik, nik galdera bat eginen duke, ez zait gertatu bere ikustea, baina esan didate, orain pare bat urteko kontua da, ez dakite horrela jarraitzen duen, baina pedalkolpe sendoarekin jarraitzen duela, eta haren atzetik bizikletan jarri ezkero, orain ere jarraitzeko lanak izaten direla. Ni badez bada mendialdean ibiltzen naiz berarekin ez gertatzeko. Jakin nahi nuke, oraindik ere bizikletari lehen bezain, ez dakit gogoarekin, baina bai behintzat alako pasioarekin ematen dio Miguel Mari. Bai, ibiltzen az bizikletan, baina pasioa pixkat joan zait. Bakarrik, goan goiza pasatzea, lo que pasa que bakarrik jo behar dizu zure era ibili nahi baduzu. Norbaitekin joten batzea beti pixka bat, hau txirrindularia izan duadek, eta nik demostratu bertziot ibiltzen naizela nire. Bizkorri egin behar. Nei ez diak, erakutsi behar ibiltzen jazela, ni baino gehiago, ez? Baina bai, oan pixkat gozatzen dugu. Leheno sufritzen ganun, oan gozatu egiten dugu txirrindakin bai. Bueno, ikusiko zintuzken nik biok, Jose Mari eta Miguel Mari biok hor errepidean, bat abazten ondoan hori lasterketa polita izango litzateke. Gainera Jose Mari prestatzen ari da. Zu prestatu ondo, Jose Mari, behar bada egingo dugu eta egunen batean lasterketa hori, Eskerrik asko, Jose Mari, gure... Esan dugu eta erakutsi du, bada espada nik erakutsi bartza doni norri izan da izan, esan dugu lehen purasangrearena, purasangrea jaio eta purasangrea hile egiten da, ez aztu horrekin. Ondo. Bueno, Jose Maria Paolaza, irratiko purasangrea, hitzaren purasangrea, eskerrik asko, Ondo segi, besarka da bat. Eskerrik asko, aio, segi ondo, agur, Miguel Mari, aio. Ez galdu oiartzun aldin, Ez, haundia data, Igual galduko. Galtzeko toki politia da, Miguel Mari, altxe egingo gara tarte batean. Gozen, horratzen argazki batzu ditugu. Segizu horretik, hortxe. Hango bazterreko ora joango gara lehenik eta behin. Jartzaiteze beste aldeko txoko horretan. Eta pare bat argazki ikusiko ditugu. Prest gaude? Zer dagoen hemen, Miguel Mari? Zer dagoen? Iepa. Eta hiro. Apa! Hementxe, hauzu izango zara naski. Bai. Eta zor, Zor, Garai haiek, Bai, azkeneko urteak, azkeneko urteak, bai. Gogoratzen duzu non den hau? Bai. Honek anekdotadaka gaina zergatik zen etapa bat menditsua, kasi etapa reina italikoa. Baina nien egon sailkapenan atzean, eta puerto batzuk gehiago, eta hildu zen beste azkeneko beste puerto handi bat, eta jetxi eta helmuga. Eta tarte hortan jendea denak bildurtuta, eta nik esan nuen, hemen lasaiziazte, probatu imerdit. Eta ateran izan bakarrik, eta inorrez atzetik. Eta ni martxa, aurrea, eta ja gora iristen egin itzela etorri zitzaidan, txosaz, nire taldekoa, eta hor dihua nomat jatzi hortan beste bat, ez dakit, italiano bat. Eta ni ja orduko jotan joan, eta intziaten pasa, bino falta zidan 2 kilometroro malda bukatzeko, eta sentitzen nuen moto, zarata, kotxek, eta hemen heldu da atzeko tropela. Eta heldu zen, kontini, atze bigarren dago, lider, giroko liderrak, beak atakatu zuen, eta alde nintzun.
Nion nila kilometro bat faltitziztaidan, eta hain nion jarraitu nion behai, eta goiti bera jetxe, eta orduan mingezen diretore hemen, eta Miguel, nola gua, ¿qué tal vas? Y bien, ¿ya le ganas a este? Joder, claro, que le gano. Eta ordu nintzio txozaz aurrintzi joan, eta esan zion ez errelebatu. Porque etzen pilatzen txozak irabazeko zeionek beste horrek, eta nigo izan nionin baita. Hola iritsik inan, eta irabazi nion, ikusten zuen bezala ez. Ze polita. Ona, Bai. apostu egin eta irabazi, ez da, horrela. Bai, ondo atera zitzaidan. Ongi ateratzea. Dolomitak, ez da? Dolomitak, bai. Hemen. Leku ederra benetan. Bigarren bat. Haure ederra izango da. Bat. Bi eta hiru. Ara. Izango ez da ba, hau ederra, argazkia, izango ez da ba. Bai. Aitona Bilobak? Aitona Bilobak, bai. Eta honek ere ez dakit, nire grina hoi badakan, zergatik atxona eurre ematen dio. Bai. Atetzen den bakoitzin, irabazin dio, atxa ikusten duen garain, atxona irabazin diote. Beste hilobak badazkal, baina besteak dira ja futbolistak, igual. Hau ez dakit, guandik goizara, baina. Eta utzi ez diozu egiten, irabazten utzi ez. Gazteari etzaio utzi behar, edo bai? Bueno, zaila jartzen dio, zaila jarri bai. Hori bai. Irabazi, baina sufrizala. Ongi. Errazagien ez dira jarri behar gauzak, ez da? Nik esaten diote bere, eta pelotan ojolasten, eta irazialio behin eta. Ez, pena ematen nauta. Nola, que pena? Gaizki hoitzen dituzte. Askok, bai. Bueno, eta hirugarren zerbait badugu hemen, Miguel Mari? La joya. Jolin, gara joiek. Pinoi hauek eta garai hauek, Bai. Aldagailuak. Eta hemen jartzen du MM Lasa. MM Lasa, bai. Garai batean, leheno aitatu duen bezala, txirrindularitza utzin duenen, montatu ganun negozio bada, bizikleta batzuk iteko eta barta. Haietako garaietakoak izango, haikako garaikoak, bai. Ikusten, ze zarrakean ja. Ze zarrakean, Baina ilusio egingo zizun zuri ez da, zure izena daraban bizikleta egoteak. Bai. Orduan, ez gendun, ez zaidan nahi nuen bezala atera. Ez? Gauza ez. Orduan jarri ganitxun martxa batzuk, bino izan duen, kasualidadeaz, orduan izautzen dutu karabanaz oiarzun. Eta beste bat, komet. Eta hor jarri zitzaidan bilek oiarzunen montaje monstruo. Eta orduan ni partikular nire moko negozioa, eta berezikiak egiten dituen, berezi jendia neurriak hartu eta bar, eta kapritxoko gauzak, baina harrekin bakarrakin izintzen bizikletak sosa uzten zizun horrek, beste ata joten zian, da orduan, la jainuen. Bueno, bizikleta honek oraindik ere badu bere erabilgarritasuna, Bere nagusia, ikusten dut. Badu bere nagusia, Prestatua dagoela, Prestatua dago, linterra da guzti. Euditan ibiltzeko eta denatko, bai. Denerako prest. Aizu, eta zuk irudikatzen alduzu garai hartako lasterketa bat gaurko bizikleta batekin. Gaurko bizikleta batekin, errazago, joango zinen gora noski, ez da? Bai. Edo ez? Bai, baina nahi mesterez. Anedota kaso bat, motorrakin batekizu, bizikletak nola din, eta orduan, nire kuadrilako batek hartu du mendiko bizikletoitokoa motorrakin. Eta lenguan, guan horrekin laxabiliko jazta. Ona eri eman imertzaio, motorrakin nahi eman imertzaio. Azizke bizikleta eman imertzaio. Beti eman behartzen. Bestela moto erosi. Oso, Bueno, ze atsegina, Oso atsegina. Miguel Mari, amaitzen joateko, orain Leicester giroa hasiko da, ondoren turra ere etorriko da. Jarraitzen dituzu gaur egungo itzulia hundioiek, gustora hartzen dituzu? Ondo botzen dituzute, eskenik esaten dut, txirrindularitza kiroletan gehiena eskertzen duena izango da telebista. Zergatik bestela, txirrindularitza ikusteko ez da gauza aukerek, kuneta bat bat zaude pasatzen dira eta ez duzu ikusten. Baina gaurko honien telebistan, nik uste dut txirrindulari afizionatu ez denare gustatzen zia, jola botzen dituzten paisaiak eta esplikazioak eta. Txirrindulari etza zorioneko dago orain telebistakin. Eta egia da, Jose Maria Paulaza eta konpainiak irratian ere sekulako izkarioa daukate, horiek entzutea ere atsegina da. Oikuiriak begaraikoak. Telebizioa izindunak ikusi irratia, baina telebista txirrindularitza ikusteko. Zoragarri. Ondo, Miguel Mari, eskerrik asko etortzeatik.
Plazer handi bat izan da guretzat Pozik, ondonaz, pertsona handi bat eta txapeldun handi bat ezagutzea. Eskerrik asko, holako piropuk beti ondo hartzen dira. Bueno, Oiartzunen San Estebanetan festetan joango gara eta ean elkar ikusten du. Aguztuan, Aguztuan, bai. Eskerrik asko, Tabernik egongo den, zagosten gutxiak izten nahi dira, eta... Beste zerbait ingo dugu. Etxera kombituko Aurkituko dugu txokoren bat. Aurkituko dugu. Oso ongi, Eskerrik asko, Gu horra guaz. Eskerrik asko. Apa, bibazu.